Urrun da orain prentsa idatzia agertu zenekoa. Auzoek eta zurrumuruek kontatzen digutena baino gehiago jakin daitekeela aktualitateaz? Bai zera, ez genekien mundua gure herria baino urrunago iristen zenik. Beste lekuetan ere, ekaitzek marinelak itoarazten zituztenik. Eta kafe hartu bitartean, informazioaz betetako horri bat aztertzea errutina ederrenetakoa bihurtu zelarik, hara hori guzia kontatzen digun pertsona bat. Ez da gehiago irakurtzeko esfortzua egiteko beharrik. Irratia, eta ez soilik, irudia ematen alzaie, ahots horiei guziei. Eta prentsa idatziak, irratiak eta telebistak egiten duena aparailu bakarrarekin egiten alko balitz, gure gurasoek ezin zuten sinetxi egun batean erabilera anitzeko gauza bitxi hori arrunta bilakatuko zitzaienik. Hortxe ditugu denak, ordea, nornairen profileko argazkia espiatzen, bakantzetako selfieak igortzen, eta hortxe gaude gu ere, internetaren seme alabak. Garai bakoitzari informatzeko modu bat egokitzen zaio. Eta momentuan gauza onena iruditzen zaigun horrek, balorea galtzen du hurrengo berrikuntza heldu delarik. Internetak ordea ez du iraungitze ziklo horretan sartzeko arriskurik. Ezin baitu deusek ordezkatu etengabe elikatzen, zahar berritzen eta handitzen ari den hori. Gure ardura da, beraz, gauza bera egitea. Behin sortzen hasiak, birsortzea, inork ordezka ez gaitzan. Modernizatzearen eta tradizioak mantentzearen artean baita gure nortasuna. Baina mundu horretan, zein da gure lekua? Zein modutan iristen zaigu intereseko informazioa? Inporta altzaigu, honen hizkuntza, honen sortzailea edota atzean diren interesak, bi klikez, sare soziale eta webunen bidez, Ipar Euskal Herriko aktualitatearen berriukaitea posible da. Hauek artikulu, podcast, argazki eta bideo bidez elikatzeko prest diren jendeak badira. Eta gogoa bizirik den bitartean, aukera bat bada. Gaurtik goiti, bada. Bada! Bada! Bada, iparraldeko gazte komunikabidea.